43. udako ikastaro hauen barruan, herritarren zaintza emozionalaren arloan egiten ari garena aurkezteko aukera izango du Azpeitiko udalak. Ikastaroa 2 egunetakoa izango da eta gaia ertz desberdintatik landuko dugu. Lehenengo egunean, uztailaren 16an, herritarren ongizate emozionala zaintzea ari garenean, zertaz ari garen eta nola ari garen azalduko dugu. Hitz gutxitan esan da, momentu oro, min emozionalari behar duen arreta eskaintzeaz ari gara, min fisikoarekin egiten dugun bezalaxe. Bizitzako etapa desberdinetan esku hartzeak nola egiten diren azalduko da, beti prebentzioa eta sail desberdinen arteko koordinazioa dira gure bi ardatzak. Azken urtean hainbat berrikuntza eta hainbat zerbitzu berri martxan jarri ditugu, adibidez, doako psikologo zerbitzua, familien orientazio zerbitzua edota adinekoentzako arreta integrala. Horien berri emango da eta konpartituko dira lehenengo eguneko saioan. Bigarren egunean, uztailaren 17an, nerabezaroaz arituko gara, bizitzako etapa garrantzitsu bat, beste guztiek bezala hainbat berezitasun dituen aldia dena, horretarako ikastetxeetako, hezkuntza ez formaleko eta gizarte zerbitzuetako profesionalek azalduko digute beraien arloan nola lantzen duten nerabeen ongizate emozionala. Bigarren egun honetan, aukera izango dugu kanpoko esperientzia baten berri izateko, horretarako Bartzelonako San Joan de Deu ospitaleak bultzatutako ENKA programa ezagutuko dugu beraien eskutik. Bukatzeko, guztiok gonbidatu nahi zaituztet ikastaroan parte hartzera, uste dut interesgarria dela edozein herritarrentzat, eta bati bat gizarte zerbitzuen buru osasunaren hezkuntzan edota gazterian dabiltzan adituentzat aberasgarria dela uste dut. Beraz, prest izango gaituzue 2 egun hauetan elkarrekin ikasteko.